Guk lehenengo bekoak gara. gara, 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 gara. All along it was a fever. A cold sweat, hot-headed believer. I threw my hands in the air, said show me. Kaixo, gaur Poli tabernari buruz hitz egingo dizuegu. Eta honen materialak aurkeztuko dizkizuegu. Hauek tuberiak dira eta plastikoz egina daudenez petrolioz osaturik daude. Beiraren konposizioa da arearri urtua. Bero askorekin urtzen da beira egiteko fabrika batean. Hau, horman dagoena, arearria da. Tell me now, you know. Arearria, arrokaz eta pikor txikikoz materialez osatutako arroka sedimentarioa da. Normalean, horia, laranja, marroia, kolorekoak izaten dira. Beira eta irakurtzarako balio du. Poli taberna inguratzen duen lurrak arearria da. Takes me all the way. I want you to Kaltzitaz osatutako arroka sedimentarioa da. Normalean gris kolorea du eta fosilak aurkitzen ditu. Leihoa inguratzen duen materiala zura da. Zura enborretatik ateratzen da eta eraikuntzetarako balio du. Hor goian adreiloak daude eta teilatuan teilak, biak buztinez eginda daude. Txan-txan! Buztina arroko amorfoa da, oso biguna denez erraz lantzen da, kolore askotakoa izan daiteke. Hau, harrien artean dagoena zementua da. Zementuak arearri hauts urarekin nahaztuta da. Gris kolorea du normalean. ¡Sacao! the reason I hold on. Cause I need this hole gone. Funny, you're the broken one, but I'm the only one who needed saving. Cause when you never see the light, it's hard to know.